Kaixo Irati, hemen gaude berriro ere. Kaixo Ane, bai, hementxe gaude. Eta, oraindik guztiz ez, baina pixkanaka banabil kamera aurrean egote honi neurria hartzen. Beti ematen du erreparo apur bat, baina nahi baduzu pixkanaka joaten da lotxa galtzen. Bai, eta eskerrak. Atal honetan hitz egingo dugu justu lotxaz. Hasiko gara. Ez zain ondo, osasun emozionalaz, Irati Perez eta Ane Zuazu bizkarrekin. Hasiko dugu atala hau gure lagunek bidali dizkiguten audio mezuak entzunez, lotxaz galdetuta hau da kontatu digutena. Nik uste dut lotxaren sentimendua eta emozioa mundu guztiak bizi duela. Pertsona irekiok eta estrobertidok ere lotxa askotan sentitzen dugula. Nire kasuan uste dut lotxa askotan ukatu egin zaidala, beti esan zaite esaldi bat dela Aitziber, zuzarenarekin nola daukazu lotxa? Bai, sorpresa, humanoa naiz. Lotxa sentitu dut gehien bat konturatu nahizenan esan dudan zerbait edo egin dudan zerbait kontestu konkretu batean ez dela ongi ikusia edo ez datorrela kontestuarekin bat eta gelitzen dena jendea aurpegi arraroekin eta ez duzu, fiskaldekuz kanpo zegoen. Batzutan uste dut ez dakidala ondo ezberdintzen lotxa eta urduritasuna edo antsietatea pixkat. Gauza bat egin behar dudanean horrek sortzen didalako lotxa bera, baina gero uste dut transformatzen zaidala batzutan. Irati, noizbait denok sentitu dugu lotxa, baina Joldik esaten zuen, eta askotan gertatzen da hori ere, lotxa eta beste emozio batzuk bereiztea kosta egiten zaigula. Lotxa bere horretan, zer da? Joan ez da bat ere erresa lotxa hitz egitea, ze nahiko emozio konplexua da, eta gure barne arauak edo gizarte arauak errespetatzen ez ditugula sentitzean, eta besteek, kanpokoek, negatiboki epaitzen gaituztela sumatzen dugunean sortzen den emozio bat da, eta emozio sozialen barnean kokatzen da. Erruarekin bezalaxe ez. Egia da, adibidez errua sentitzen dugula, egiten duguna desegokia baldin bada. Aldiz, lotxa gehiago lotzen da gu geu garenarekin. Gu geu garena izango balitz desegoki edo akastuna, ez? Lotxa sentitzen dugunean izugarrizko deserosotasuna eta ondo eza sentitzen dugu, eta horrek eramaten gaitu eskutatzera edo egoera asko saiestera. Eta zergatik sentitzen dugu lotxa, Irati, ze Aitziberrek aipatzen zuen, ez? Pertsona irekienek ere sentitzen dugula lotxa, eta igual etxean barre egingo dute hau entzun da, baina nik ez daukat arazorik berdin zait, edo ez, kamera aurrean jartzeko, edo bertxotan egiteko zizema pertsonaren aurrean, baina gero deitu behar baldin badut taberna baterako harriako bazkaria eskatzeko edo horre lotxatu egitean ez, orduan, ez? Zergatik sentitzen dugu nahi bada pertsona irekienek ere lotxa? Egia esan lotxa evoluzioaren ikuspegitik, talde baten barruan gure portaera egokitzen laguntzen digun mekanismo bezala ikusi daiteke, eta zentzu hortan baliagarri da gizarte kohesioari eusteko edo gatazkak saiesteko, baino lehen esan bezala lotxa oso erlazionatuta dago desegoki izatearekin edo akatsak egitearekin, eta behar bada pertsona erekienek ere eduki dezakete sentsazio hori behar bada momenturen batean akats bat egin dezaketela edo desegokiak direla, ez? Gainera, kulturak eta gizarte arauek bere biziko garrantzia dute lotxaren garatzeko eta agertzeko moduan, ez? Guzti honek asko baldintzatzen dulako emozio hau nola sentitzen dugun, bai hezkuntzak, bai erlijioak edo komunikabideek adierazten dutelako zer den egoki eta zer den, zer onartzen den eta zer ez gizarte honetan, ez? Eta guzti horrek asko moldatzen du gure lotxarekiko dugun bizipena. Eta azte gaizki partituta dagoen lotxa. Niri adibidez, lotxa handia ematen dit jendaurrean erridikulo egitak. Ez jendaurrean agertzeak, baina
ematen du igual, beldurrei buruzko atal baterako honek, baina imaginatzeak nire burua lotxaraziko nauten egoeretan edo horrek sortzen dit lotxa, edo aurretiazko lotxa moduko bat. Imaginatu, edo despedidak, edo alakoak egiten direnean, edo kanpora doanean lagunen bat eta nola mozorrotzen duten norbait, niri horrek sortzen dit, sekula ez zait gertatu, eta sortzen dit sekulako lotxa. Eta, mehatxatuta euskatko herriakoak, alako ermeta egiten badiaten ez dira hitz egingo gutxienez 2 urtetan. Orduan, esan daiteke bakoitzak ditugula gure lotxak, ze hau eta jo jende guztiari gertatzen, baina noiz eta nola lotxatzen gara. Orokorrian, lotxatzen gea, baztertuak izateko, burlagarri izateko, edo gizarte espektatibak ez betetzeko beldur garenean. Behar bada, kanpotik eskakizun asko ditugu, eta ezin diegu hauei nahi adina bezala erantzun, edo gugandik espero den bezala erantzun, eta orduan ez gara nahiko egoki sentitzen, eta horrek eramaten gaitu lotxa sentitzera edo akatsen bat egiten baldin badugu, eta zaurgarri agertzen baldin bagara, eta desegokiak garela interpretatzen badugu, bai guk, eta bai, kanpotik ala interpretatzen baldin badute, honek lotxa sentiaraztera eramaten gaitu. Horra, adibide batzuk eman ditugu jada, beste asko eman dizkigute audioetan, baina badaude modu orokorrean lotxa sentiaraztera eramaten gaituzten egoera batzuk, eta horra adibidez lotxa askotan lotzen da jende aurrean hitz egitearekin. Bai, lehenago esan bezala, emozio honetan oso zentrala delako kanpoko begirada, Eta zentzu hortan, akatsak egiteko edo esperoenaren mailan ez egoteko beldurra eduki dezakegu, eta hornek asko lotxarazten gaitu. Nuen terapiara etortzen zen gazte bat, eta etorri zen esanez, unibertsitatean ezin zituela aurkezpenak egin. Etzela gai, ikaragarri lotxatzen zela, antxitate asko bizitzen zuela, eta saioetan zehar kontatzen zidana izan zen, bere garaian, batxillergoan, klasekideen aurrean aurkezpen bat egiten zebilela, hitz egiteko orduan trabatu, eta ikaskideak parrez hasi ziren. Eta ez hori bakarrik, irakasleak ere, brometan esan omen zion, aztu egin zaizu hitz egitea, ala? Eta horrek hainbesteko lotxa sorrarazi zion, orduz geroztik, etzela gai, jende aurrean hitz egiteko, Eta honek erakusten digu, ikaragarrizko eragina duela, momentu zehatz batean ingurutik jaso dezakegun begira horrek, Adibide gehiago irati? Igual ez daudenak hain lotuta hitz egitearekin, edo? Gaur egun gorputz irudiarekiko lotxa oso mahai gainean jartzen den lotxa mota bat da, edertasun estandar irrealak betetzeko presioak lotxa eragin dezakelako, sexualitateari lotutako lotxak ere hor daude, eta nola ez, sare sozialak lotxa iturri nahiko esanguratsu dira erakusleio diren enean, kritika jasotzeko, edo akatsak azpimarratzeko, askoz ere eskuragarri dago lotxa zentzu hortan. Nahiko argi lotxa ez dela, gure baitan gertatzen den zerbait, gizarteak edo inguruan gertatzen denak asko eragiten dutela lotxan. Guztiz, kultura, familia, gizarte arauek ezartzen dituzte zein portaera diren egoki eta zein desegoki, zeintzuk diren onargarri eta zeintzuk ez. Eta baita, zeintzuk diren onargarri, zein egoeretan eta zein momentutan. Eta guzti honek gure lotxa esperientzia erabat moldatzen dituzte, Sexualitatearen kasuan adibidez oso argi dago. Lehen denboraldian, atal batean hitz egin genuen sexualitatearen inguruan, eta bertan esan genuen bezala, sexualitateak gai tabutzat hartzen dugun enean, pertsonak are eta lotxa handiago izango dugu, gure sexualitatea hitz egiteko, gure desiraz hitz egiteko, gure esperientzia sexualei buruz hitz egiteko. Hala ere badauka, balio digu zerbaitetarako lotxak, badauka funtzioren bat? Bai, badu alako funtzio sozial bat, bereziki, laguntzen gaituelako, gure jokabidea egokitzen momentu ezberdinetara, eta, egin dugunaren edo garenaren eta bestenk gugandik espero dutenaren arteko desoreka mailaren araberakoa izaten da, lotxaren
intentsitatea, ez? Egia da lotxak baduela alde sozial hori, baina baita ere, egoki da gure buruari hitz egiteko moduari dagokionen. Hala ere, badago muturreko lotxa bat, edo ez blokeatzera eramaten gaituen lotxa bat? Bai, bereziki muturrekoak izaten dira, nolabait gure izatearen oinarrizko alderdietan huts egiten baldin badugu. Ez? Gure izateko modu oinarrizkoenetan akatsak betetzen baldin baditugu, oso muturreko lotxa sentitu genezake, ez? Eta momentu horietan espazio horietatik alde egiteko beharra sentitu dezakegu, eta batzuetan inguruan ditugun pertsonak babesleku ez direla ere ohartarazten gaitu lotxa sentsazio horrek, ez? Baina, lotxa arinagoak ere izan daitezke, deserosotasun txikiagoa ere sortzen diguten lotxak egon daitezke. Bai, ez, adibidez, berdin zait, udalekutan ditzen diozunean ume bati beste baten izenarekin, edo agurtzen duzunean norbait kaletik eta ez dakizunean bere izena eta, ez, agur maja? Izan daitezke lotxa txikiagoak. Orokorrean esan da, lotxak harremanetan nola eragiten du? Bueno, lotxak beste emozioek bezala harremanetan badu bere zer esana. Izan ere, gure harreman horietan lotxagatik gure zati edo alderdi bat ezkutatzen badugu, edo ez badugu modu naturalean harremanean jartzen gure izateko era, intimitate hori saiestu dezakegu eta erlazioak azalekoak izan daitezke edo sakuntasunik gabekoak, ez? Halako distantzia emozional bat ezarri dezakegu lotxa hau saiesteko asmoz, baina gure izate erreala ezkutatzen dugun heinean, gure erlazioak ere halako gezurretan ibiliko bagina bezala eraikitzen ditugu. Eta hau ez da bat ere onuragarri, ez? Orduan, saiatu behar gera, ahal dugun heinean, aliketa naturalen azaltzen. Aurregarenean, guztiz naturalak gara. Baina horri bizten dira alako mezuak, hau egin dezu. Baina hau ez dago ondo. Baina hau utzizazu etxean egiteko, ez eskolan, ez? Guzti horrek molatu egiten gaitu. Eta gero helduak garenean, nolabait naturaltasun hau galdu egiten da, eta honek asko zaildu dezake, harremanetan. Susmoa daukat orduan, ezetzerantzungo didazula, baina derrigorrez galdetu behar dizut. Badago pertsonarik lotxarik ez duena? Posible da lotxarik ez izatea? Hombre, nik esango nuke ez. Nik esango nuke lotxa denok sentitzen dugula. Haurtzaroan sentitzen hasten garen emozio bat da, eta bereziki nabarmen bihurtzen da, nera bezaroan, ez? Baina nik uste denok sentitzen dugula, eta itzi berreketazuk esan duzuen bezala, pertsona irekiok ere sentitzen duzuen emozio bat da. Egia da, emozio honen intentsitatea molda dezakegula, murriztu bere inpaktua gure erlazioetan, eta helburua ez litzateke izango lotxa guztiz ezabatzea, baizik eta gure bizitzaren parte izaten espazioa ematea eta hau kudeatzea. Ez dakit ikusi duzuen Inside Out pelikula. Lehenengoa bai, bigarrena ez. Bueno, lehenabizikoa ikusi baduzu, ezagutuko duzu Riley, protagonista, ez, eta batzuetan, emozio batek hartzen du Rileyren kontrola, eta bestetan, beste emozio batek. Eta niri oso dira iruditzen zait, nola irudikatzen den pelikula honetan, ze beharrezko diren emozio guztiak eta ze beharrezko den emozioak euren artean adostasunetara iristera, laguntzea, elkarri, ze emozio soil batek hartzen baldin badu kontrola, galduta sentitu gaitezke, ez? Eta lotxak hartzen baldin badu kontrol guztia oso mugatzailea izan daiteke gure bizitzan. Ni gaur etorri naiz gorria zen amorrua edo haserrea, ez? Bai. Bueno, lotxaz ari gara ala ere. Lotxa sentituko dugu, bizitzan zehar egoera askotan, orduan lotxa sentitzen dugunean irati ezagit aholku batzuk, gomendio praktiko batzuk, zer egin dezakegu? Beste emozioak bezala pasa, trantsitatu, gorri jarri, deseroso sentitu, eta gure esperientziaren parte natural bat direla ere onartu. Galdetu diegu gure lagunei, audio bidez erantzuteko,
lotxa sortzen dien, edo lotxarazten dituen ekintza bat egiten dutenean, zer sentitzen duten azaltzeko, deskatu diegu, entzun dezagun ze kontatu diguten. Lotxa mandidan gauza bat egin ondoren nola sentitu naiz? Nik uste gehienetan izan dela adrenalina. Lotxa ematen zidan eta posible izan da hau gainditzea, beitu. Lotxarekin ere nunbaitera iritsi gaitezke. Hortaz hori, rekonfortantea izan da, normalean. Egia zen, askotan denominatzen dut nire burua sinvergüenza vergonzosa. Hau da, zerbait galtzearen beldurrez amaitzen dut egiten lotxa ematen didan gauza bat, osea, ausartzen naiz, komatxoen artean, baina gero behin eginda, lotxa berriro sartzen zait. Pentsatu zagian ez duela egin behar, edo ai ama, eta era berean, pizkatarraroa da, arro sentitzen naizelako. Ausartu naizelako azkenean egitera, horrek beldurra ematen zidan arren, zenik lotxa eta beldurra pizkat ere lotzen ditut. Adrenalina, lotxagabe lotxatia gero ausartzen dena, lotxari aurre egiteko Irati. Badaude jarraitu ditzakegun urrats batzuk. Bai, egon badaude ez, beti esan dugun bezala, enda biziko urratsa emozio hori sentitzen ari garela onartzea, eta honi espazio bat ematea, horrek laguntzen gaituelako baita ere, gure buruari galdetzen. Nolatan sentitzen ari naiz lotxa egoera honetan? Zer gertatzen ari da momentu honetan nik lotxa sentitzeko? Norekin nago? Bestearen begiradak epaitua sentiarazten dit, eta horrek eramaten dit lotxa sentiatzera, zentzu hortan baita ere, norberekiko empatia eta zaintza edukitzea lotxa egoeretan oso garrantzitsu bihurtzen da, eta momentu horietan edukitzen ditugun pentsamenduetan arreta jartzea ere interesgarri izan daiteke, ez? Behar bada, akats txiki bat egin dugu, eta horrek ikaragarrizko lotxa sentiarazi gaitu. Eta ondoren, behar bada, ez gara gai ikusten aurrera egiteko. Eta hor, pentsatzen hasten gara, ez garela gai, zer egin dut, ai ama, zioten, ez, audioetan, eta pentsamendu horiek pixka bat zalantzan jartzea lagungarri izaten da. Pixkanaka aurrera egiteko saiakerak ere lagungarri izaten dira, Aitziberrek zioen bezala horrek alako ausartak izatera eramaten gaituelako, edo adrenalina sentiarazten laguntzen digutelako, ez? Lotxari buruz hitz egitea gaur bezala ere onuragarri da, azken finean lotxa denak sentitzen dugulako, eta zaurgarri agertzearen boterea ere gainean jarriko nuke, zaurgarri gara, zaurgarri agertzen gara, eta ez da ezer gertatzen momenturen batean akats bat egiten badugu edo desegokiak baldin bagara. Jo, eta berriro ere, ze gaizki partituta dagoen lotxa, ze batzuetan ikusten dituzu ez, zure ustez hainbeste lotxa pasatzeko zerarik egin ez duten lagunak eta esaten duzu, jo. Eta gero ez dakin hork egingo ez dakizet, ez du lotxarik pasako ala ere. Lagun horri lagundu nahi badiogu, ez dakit, nola jokatu dezakegu, zer egin dezakegu, ikusten badugu gure inguruan norbait musu gorrituta eta tratu hori pasatzen. Bueno, nik esango nuke lotxa bizitzen ari den norbait laguntzeko zaintza eta mimoa oso garrantzitsu direla. Esan dugun bezala, lotxak badu zerikusia gu garenaren horrekin. Eta beraz, lotxari aurre egiteko laguntza, zaintza hortatik eman behar da, ez? Zainduz, nor garen? Zainduz, gure naturaltasuna, zainduz, ezberdintzen gaituen hori, zainduz, autentiko egiten gaituen hori, ez? Noski, goxotasun bat adieraziz, emozioni leku emanez, espazio seguruak sortuz, eta gogoraraziz, denok garela kastunak, ez garela pertsona perfektuak, eta lotxa bizitzea ere ongi etorria dela. Gainera, lotxa zitza egiten dugunean, harremanak sendotu egiten dira, espazio seguruak sortzen ditugu, harremanak sakondu egiten dira, lotxak azken finean, zaintzea eskatzen duelako, mimoa eskatzen duelako. Azken gogeta horrekin amaituko dugu Irati, lotxak eskatzen duela, zaintza eskatzen duela mimoa, eta mimoz ondu dugu ezain ondoren bigarren denboraldia ere, denboraldi mamitxoa izan da, hitz egin dugu prokrastinazioa, antxietateaz, doluaz, gurasoekin dugun harremanaz, eta azken honetan hitz egin dugu lotxaz.
Hori da, eskerrik asko, espazio guzti honengatik, plazera izan da gai guzti hau eta hitz egitea, gai hauek partekatzea, gure lagunak entzutea, eta zurekin espazio hau edukitzea. Hori izan behar nizun, gustura entzuten zaitugula eta plazera izan dela entzutea, zaindu zaitez. Eskerrik asko, Ane. Ez zain ondo, osasun emozionalaz, Irati Perez eta Ane Zuazu bizkarakin. Hiru Damatxok, EITB podcast eta gaztearentzat ekoitzitako podcasta. Eta zu, zer modu zaude?